EH Baiek defenditzen duena da tokiko trenbidea baliatzea, modernizatzea, zenta tokiko trenbide honek nahiko ahalak baditu, bai tokiko trafikoa iresteko, baita hegoaldetik etorriko diren tren guztiak ere iresteko. Beraz, beste trenbide bat egitea ez du zentzurik. Eta EH Baiek defenditzen du lako ikusmolde bat. Jakin behar da, tokiko trenbide hori ez dela bat ere erabilia zen. Tren gutxi biltzen dire, egunean 50 bat edo 50 bat, jakinez 264 tren pasatzen aldirera egunero. Bertze arazo bat ere bada, Baiona Garaziko trenbide hori, nola erreberritzen nahi dien, aspalditik egina izaiten altzen hori zen eta 80 milioi botatzeko partez turbodaleko egitasmo hortan erreberritzen ahaltzen Baiona Garaziko trenbide hori. Eta nolaz gainerat erreberritzen nahi dien, baina ez dute elektrizitatea emanen trenbide hortan. Beraz, ingurumenaren alde ez da bate egokia, eta hori ere salatzen dugu, eta guk departamentuan ailatuta leheneko gauza aipatuko duguna. Jakina den bezala, gure departamentua 2010an, momentu hartan eskuina zen zuzendari, departamentuan zuzendaritza zuen, eta aipatu zuten emaitia 53 milioi euro tur Bordaleko tramoari. Bozkatua izan zen, denen partez salbu abertzale autetxia, alegriat zena, edo dena. 2013an edo 2012an etorri ziren zuzendaritzan sozialistak, eta eiek pentsatu zuten ez zela aski, eta gehitu zuten diru laguntza hori 80 miliorat. Tramo honen ondotik badu segida bat. Segida hori da GPSO izeneko egitasmo hori, nun baden egitasmo bat, Bordale Endaiarat beste AHT bat egitea. Eta hori buruz zertan garen, lehenik astapeneko egitasmoa aldatu dute pixka bat, zenta inkesta publikoa eman dutenak, guain da Bordale akitzera ino bakarrik eta akitzetik Endaiarat ez dute bat ere aipatzen, edo gehiago aipatzen. Euskal Herrian arazo berezi batzuk bazien, eta beraz lortu dute bakarrik gelditzea akitzen. Dakigunez, gehiengoak eguneko 90 beden aurka agertu dira. Komision danket delako honek onartzen balu egitasmo hori, izango dela gizartearen aurka, arrunt aurka zen da eguneko 90 aurka agertu dira.